Lege antiterrorista zer den badakik? Galdetu zidan Zaldimutur buruzahitxoark. Galtzetako atzeko patrikatik igurtziaren igurtziz gastatutako paper bat atera eta irakurtzen hasi zen. Eskubidea duzu zeure buruaren kontra aitorpenik ez egiteko eta errudun zarenik ez aitortzeko. Eskubidea duzu abokatu bat izendatu eta hura aurrean egon dadin eskatzeko. Eskubidea duzu atxilotuta zaudela eta zein lekutan zauden familiarteko bati edo zeuk izendatutako persona bati jakinaraz dakion. Eskubidea duzu auzitegiko mediku batek aztertu zaitzan eta papera sudorraren aurretik pasatuz gehitu zuen. Hauek dituk hire eskubideak, txabal. Edo hobeto esanda, hauek zituan hire eskubideak. Barrio Nuevok berak agindudik hiri lege antiterrorista aplikatzeko. Beraz, tatxan, tatxan, riz, ras, zatitu zuen papera. Hemendik aurrera, ez daukak eskubide bat ere. Hori duk lege antiterrorista, mutxatxote, zalantzarik bai? Liburu honek ematen dula gure historiako, aspaldi ez dalako historiako momentu bat, eta ez momentu bat bakarrik, da ez da hau gertatu zen dakit horrengo gunean bukatu ziren historia hauek, bezik eta luzaro iraun zuen historia bat. Gizartea aldatuz zijoan momentu batekoa, gizartea bai polizia asko ez, eta ni ustez komeni zaigula guri jakitea lehenagokoak eta oraingoak, eta oraingoei komeni zaigula jakitea hau. Eta euskeraz zergatik, euskeraz badagolako. Beste gabe. Osea, euskerak zerbait erantzten dio jatorrizko testuari, ez detuzte, ez detuzte. Erantzten dio gauza bat. Euskeraz badagola hortaz hitz egitea, eta hau badagola esate baterako. Dudarik ez geneukan zeak Guardia Zibilak iltzuala eta seguru asko zean Itxaurrondon bertan iltzutela. Guardia Zibilak esandako hitzik inok ez zuala sinisten, hori oso garbi zegoen. Akordatzen naiz baitare asko, garai hartan asko aipatzen zen, seguru asko Intxaurrondotik zetorrela drogaren, hemen zebilen drogaren parte handi bat, edo zerikusia handia zeukala. Baina batez ere Intxaurrondo zen errepresioaren mamua. Nire gustatuko litzaidake nire bilobek eta irakurtzea eta euskara seguru asko eta enteratzea ontaz. Ni baizpare beren etxean liburu hau zidiet. Irakurri dezaten eta euki dezaten eta jakin dezaten.